Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más juntado, no me digan más. El País egunkari Espainiarraren telebistako atalak Guantanamoko itsasontzi basea bizitatu zuen. Baina ez bertako goi segurtasuneko kartzelako izugarrikeriak ezagutzeko, baizik eta duela markadak basean bizitzen geratzea eta beren herrialdearekin harremana izateari ustera erabaki zuten kubatarrekin hitz egiteko. Dena den, erreportajeko gauzarik deigarrian ezen Carlos de Begak 7 urtez CNN Pluseko berriemaile izan zenak Washingtonen azer kasualitatea lasai asko transmititzen zuela Guantanamoko basearen historia ofiziala, bertako bizilagunek idatzia. Teknikoki, hilan diru kopuru baten trukea alokatu genion lurralde hau Castrori, dio militar estatuatuar batek. Kasetariak nabardura dakar. $4,000 errenta urtean, Castrok beti errefusatzen duena, baina kontratuak indarrean jarraitzen du. Baina zer kontratu? Kubak alokairu kontratu bat dauka Amerikako estatu batuan lurzei horrengatik? Eta kontratua baldin badago, zergatik egiten dio uko Habanak alokairua kobratzeari? El País, galdera horiei erantzun informatiboa eman barik, etxe zuriaren propaganda ofiziala errepikatzera mugatzen da. Los americanos Amerikarrek usaron la base durante la guerra Espainiarekin izandako gerran erabili zuten basea, eta ondoren, gobernu kubatarrak onartu egin zuen 120 kilometro karratu hauek modu irankorrean lagatzea. Sinestezina, lehenik eta behin, oker dabil dioenean, Amerikarrek Kubak Espainiarekin izandako gerran erabili zutela basea, basea gerra hori eta gero sortu baitzen. Bigarrenik, ustezko alokairu kontratua, zeinaren bidez, haren hitzetan, gobernu kubatarrak onartu egin zuen lursaiak modu iraunkorran lagatzea, benetan, Ameriketako estatu batuetako gobernuak inposatu zion gobernu kubatarrari. Gogora ezagun, 1888an, Ameriketako estatu batuak independentista kubatarrak Espainiaren kontra egiten ari ziren gerran esku hartu eta hil gutzean garaitu zuen Espainia militarki. Parisko ituna sinatu eta Ameriketako estatu batuak militarki okupatu zuen Irla 1902ko maiatzaren 20 arte, alegia, Irlaren independentzia formala deklaratu zen arte. Orduan, Kuba igaro zen kolonia Espainiarra izatetik Ameriketako estatu batuetako neokolonia izatera. Izan ere, haren lehenengo konstituzioan, Washingtoneko gobernuak gudarosteak erretiratzeko baldintza gisa 8 artikulu jasotzera behartu zuen Kubako gobernua, Platt emendakina deritzona. Horren arabera, Ameriketako estatu batuak eskubidea zuen Irland militarki esku hartzeko eta Guantanamon eta Bahia Hondan lurrak okupatzeko, ikastegiak edo itsasontzietarako baseak ezartzeko. Horregatik dago itsasontzi basea Guantanamon, ez aurreneko gobernu kubatarrak bere lurrak modu iraunkorrean lagatzea onartu zuelako, baizik eta gudaroste okupatzaileak horretara behartu zuelako. Irla menderatzeko asmoak argi baino argiago geratu ziren orduan Kuban zegoen gobernadore militar estatuatuarrak Leonard Wodek Theodore Roosevelt presidenteari bidialitako isilpeko gutun batean. Kubari independentzia eskasa edo batere ez utzi zaio Platt emendakinaren bidez eta orain gauza egoki bakarra da anexioa bilatzea. Zalantzarik gabe, hemendik gutxira jabetza bihurtuko den kontrolarekin, laster barru gurea izango da azukraren mundu mailako merkataritzaren kontrola. Irla pizkanaka bilakatuko da Amerikarra. Kubako egungo gobernuak, Guantanamoko badia itzuldakion, eskatzen du, 1979ko Bienako itunaren 42. artikuluaren arabera. Izan ere, horren arabera, itun bat indargabetuta geratzen da berau gauzatzeko indarra edo eskuartze militarra erabili izan bada. Alare, El País egunkariari eta antzekoi esker, inposizioz, lurralde lapurretaz eta herrialde baten subiranotasunean esku hartu izanaz osaturiko historia eskutatu egiten zaio iritzi publikoari.